Koronavirusaren krisia lertu zenetik opakotasuna salatu dute espetxeetako informazioagatik hainbat eta hainbat eragilek tartean, etxeratek Euskal Presoen Senide eta Lagunen elkarteak salatu ez dagoela higiene neurri zorrotzik eta ezin jakin zein diren benetako datuak. Horregatik, gurekin izan dugu Urtzi Errazkin arke emango dugulako alako argazki bat, bai Espainian eta bai Frantzian diren Euskal Presoen egoera zein den azaltzeko, baina horretaz gain, bi Euskal Presoren senideekin izan gara, batetik Etzozi Elgezabal Manex Castroren bikotekidearekin eta Egoitz Urrutiko Etxea, Josu Urrutiko Etxearen semearekin. Etzozik azaldu dugu Manex Puerto Iruko kartzelan dagoela eta ez duela medikuaren bisitari jaso krisiak iraun bitartean eta bideodeiak egiteko zailtasunak dituela. Bestetik egoitzek azpimarratu du aita gaixo dutela eta gainera behin-behinean dagoela espetxealdian oraindik ez duelako zigor kondenarik, beraz egoera alakoa izan da urduritasuna eta ezjakintasuna da nagusi, baina hobeto ikusiko dugu datorren elkarrizketa hontan. Ba, saio hontan ditugu batetik etxerateko Urtzi Errazkin bozeramailea eta bestetik bi euskal presoren senideak, Etzozi Elgezabal Manex Castro euskal presoaren bikotekidea eta Egoitz Urrutiko Etxea, Josi Urrutiko Etxearen semea. Nolabait, asmoa da argazki orokor bat egitea gaur egun espetxean dauden euskal presoen egoeraren inguruan, jakinda ba, bakoitzak bere kasuistika propioak izango dituela, baina bueno, Urtzi, zuk hor badukazu begira pentsatzen eta eukiko ez dula analisi bat egiteko nahikoa begira da, eta bestetik Etzozi eta Egoitz batzuek Espainiako eta Frantziako egoera zein den ere bertati bertara ezagutzen ez du, beraz mila esker lehenbizi gurekin izateagatik eta lehenengo galderakin hasteagatik hoxe nahi zuet galdetu, zein da oraintxe dagoen egoera? Bai, esan ez bezala egoera pixkat orokorra egite aldera gogorazi gure senide eta lagun guztiak jada aurretik ere eszepziozko legedi bat aplikatzen zitzaiela. Eta bueno, ba COVID-a etorri danen eszepziozko legedi hau ez da bertan bera gelditu, ez? Berdin jarraitzen du. Eta ni pixkat orokorki hitz egite aldera esango nukeena da alde batetikan guri gizarte osoari gobernutikan jarri zaizkigu hainbat eta hainbat neurri hartu beharrak gure osasuna zaintze aldera, distantzia, higienea eta bueno, beste hainbat eta hainbat neurri eta beraiek presoekin egin beharko luketena izango zela neurri horiek beraiek aplikatu espetxeetan, ba presoak ere neurri horiek hartu ahal izateko, ba ez dituztela aplikatu, ez dituzte aplikatu eta espetxeak ba arrisku biziko leku bihurtu dituzte beste behin ere. Argi esateko, bai munduko osasun erakundeak, bai Europako kontseiluak eta bueno, hainbat eta hainbat elkartek bai estatu mailan, bai internazional mailan hainbat eta hainbat aholku eman dituzte espetxeei begira, espetxeak ustutzeko zan esaten zena, bazken finean hor dagoen afinamendua arrisku bizikoa delako, eta ikusi deguna da, bai Espainiaren kasuan muzin egin diotela rekomendazio hori eri, ez dut izan azta neurri bat bera ere aplikatu horren inguruan, eta Frantzeko kasuan bai aplikatu dituztela hainbat eta hainbat neurri, baina beste behin ere euskal preso politikoak aparte utzi dituztela, eta beste behin ere eszepziozko legedi horretan gaudela, ez orduan. Bueno, egoera larritza jotzen dugu, ze gainera guzti honi gehitze zaio desinformazio handi bat, ez dakigulako espetxeetan nola da, nolakoa den egoera, ematen diren datuak oso oso eskaisak dira, eta zoritxarrez ezin gera fiatu ematen diren informazio horietaz, eta eskatzen duguna da, bai alde batetikan emandako rekomendazio guzti horiek bertan martxan jartzea, eta nola ez, bai senide, lagun, gizarte, eta nola ez presoa beraiek ere informatuak egotea momentu oro. Guk ez daukagu inolako informazio horiek, beraiek ere ez, irakurtzen duguna prentsatik irakurtzen dugu, ez da ez segurtasuneko inor, ez espetxeko zuzendaritzatik ez diete inolako informazio horiek eman. Uste dute ez dagoela kasurik espetxean, baina ez dakite. Ez daukate inongo informaziorik eta guk ere ba hori prentsatik eta jasotzen duguna besterik ez. Ta segurtasun neurri aldetik ba ezer ez, jarraitzen dute lehen bezala. Bakarrik eman dietena aukera izan da nahi baldin badute zeldan gelditzekoa eta esateratzeko patiora,
baina beste guztia berdin jarraitzen dute jada berbera, jarraitzen dute jantokian denak batera, jarraitzen dute patiora ateratzen, telefono kabinan bata bestearen atzean inolako segurtasun neurririk gabe. Orduan, segurtasun neurri aldetik, bueno, egin dieten bakarra da, kanpoko bisitak eta kanpotik zetozen voluntario, aktibitate, irakasle eta hoien guztien presentzia murriztu, ezabatu, baina besterik ezerrez, eta informaziorik ezerrez. Egoitz, Lasanten, nolakoa da egoera? Itxemarkatu. Lasai. Telefonoa. Aita nuen gainera. Bai, bueno, nahi bandin badezu operan dugu deituko izan. Ez, gero deituko. Eta ez, bea, Lasanteko egoera emateko, orduan bi gauza agian, alde batetik hartu dituzten neurriak, espetxe barnean larrialdi sanitario egoera ezarri zenetik, orduan neurririk deigarriena izan da gainerateko presondegietan bezala, bisitak bertan bera gelditu direla, hori izan da lehena, eta gero hartu diren bestelako neurriak izan dira, barneko aktibitate guztiak bertan bera gelditu direla, barneko presondegi barneko mugimenduak murriztu dituztela erabat, eta hortikarat besterik ez. Hori da hartu dituzten neurriak. Bestelako aldaketarik ez da izan. Bestelako aldaketarik ez da izan. Gainera, Lasanteren kasuan kontutan hartu behar da, Lasante Paris berean kokatua dela, eta Frantzian Paris izan dela virusaren edatze egune garrantzitsuenetarik bat. Martxo erditik, jada, lehen kasuak baieztatuak izan ziren espetxean, orduan lehen kasuak presoen artean, zaindarien artean, medikuen artean eta erizainen artean. Barrukoa zitzein dugu orain arte, baina kanpokoari begira aipatu ez duen segurtasunik ezak eta informazio zehatz eta argirik ezak zuei nola eragiten dizue? Bueno, gure kasuan, hori, telefono bidez daukagu komunikazioa eta pues horrekin, presoak esaten dizunarekin, ez? Azkenean beraiek normalean esaten dizute ondo daudela, baina beti gelditzen zaizu ardura hori, ez? Eta nik esango nuke impotentzia pizkat ere, ez? Ezin duzulako ezer egin. Itxaron, eta ea ze gertatzen den, ze, bueno, sargi dago, segurtasun aldetik eta virusa barrura sartzen bada, ibiliko dela nahi duen moduan, ez dutelako beste neurririk hartuko, ez? Orduan, hori, saiatzen beste senide batzuekin, beste espetxe batzuetan abertzein den egoera, eta, bueno, horrela, alden moduan. Urtzi, zueke jasotzen dituzue eskaera edo gehiago edo argibide gehiago edo etxeratek nola erantzuten du? Bueno, egia da, denentzako asko aldatu dela egoera, ez? Da gure lana egiteko aukerak ere, erabatea bestera, moldatu egin behar izan ditugu, ez? Hor genituen hainbat eta hainbat kinbide, partio politiko, sindikatekin, eta guzti hori noski bertan bera gelditu da momentu honetan, eta gehiago zentratu gara, senideekiko harreman zuzen hori mantentze aldera, piskate denon artean ekipo egiteko eta era xamurrago batean saiatzeko ematen guzti hau, ez? Baina azken finean hemen preokupazioa handia nabaritzen da, bai kanpoan senide eta lagun guztien artean, baina baita barruan ere, ez? Azkenean barrukoak ere kanpokoarekiko beldurra eta kezka dauka, normala den bezala, bere senide, bere guraso, seme eta guztiekiko, eta dei xistrin batzuetara bakarrika mugatzeak harreman hori senidekiko, guretzat lotsagarria dela iruditzen zaigu 21. mendean, eta ez eskaera egin genuen argi eta garbi, ez, hasieratikan bideo deien behar hori jartzearena gutxien, ez, aurpegiak ikusi ahal izateko, ez ezik esaten zuen, ez, beti ondo daudela esaten digute, senidok ere berdina transmititzen dugu barura, baina hori entzutea bakarrik edo aurpegi bat ikusteak asko aldatzen du, ez? Eta okerrez banago, Espainian espetxe batzuetan bideo deiak egiteko aukera bermatu dute, baina etzozi,
Zure kasuan ez dakite manexekin bideo deiak egiteko aukera duzuen? Bai, bueno, guk duela aste pare bat egin genuen bideo dei bat, nahiko sorpresaz gainera abisatu gabe, bere kide baten senideak deitu zidan, patiotik atera dutela bideo deia egiten. Horrek suposatzen duenarekin ni erosketak egitenen goen etxerakorrika, ze klaro deitzen badu, eta umeak ez badaude, baina aukera galdua, ez? Eta hori, 10 minutuko bideo dei bat egin ahal izan genuen, baina geroztik ez dugu besterako aukerarik izan, eta gainera ez diete inolako azalpenik eman. Ez dakite noiz egin ahal izango duten, gehiago egin ahal izango duten, beraien nahi dutenean izango den, ez errere ez. Eta egia da, ba, dei batetik bideo dei batera alde handia dagoela, behintzat ikusten duzu, eta aurpegiaren keinuek eta senida ikusteak ba, beste lasaitasun bat ematen du. Egoitz ezakitzuek Frantzian zein den egoera, komunikatzeko eta? Bi gauza azpimarratu garritu, bata da aita dela preso politiko, euskal preso politiko bakarra Parisen dagoena, orduan bakarturik dagoela, horrek suposatzen duen guztiarekin, deiak egiteko aukerak baditu, baina, eta gainera deiak egiteko aukera izatea eta aparte, pentsatzen prentxan jarraituko zenuten bezala, krisia astapenetik gertatu ziren mutineriak Frantziako hainbat espetxetan, tentsio giroa oso handia egon zen, eta horietarik bat izan zen prezeski Lasantekoa. Eta gero hirugarren arazoa metatu zaiona da aitari, ba, gutuneriarekin arazoa. Eta horri gaituko diogu, aita gaixo daukazuela, espetxean, Frantziak edo adierazi zuen nolabait ba, kondena betetzear zirenak eta larri gaixo zirenak kaleratzeko aukera bazegoela, egin du, okerrez baldin banago 10.000 preso irten dira baldintzapeko askatasunean egun hauetan, baina euskal presoekin salbuespena egin du eta ez dituzte kaleratu zein da, oraintxe bertan zure aitaren egoera. Kezka hundiarekin gaude, lehen aipatzen zen bezala ez, badugu harremana telefonoz eta oso urduri dago, hori sentitzen dugu deietan, eta gero bestetik dago bere osatxun egoera. Beraz, horrek guzti horrek patentsioa eragiten du eta gauzak ez ditu baretzen. Zehaztu behar dena da, aitaren kasuan, bere egoerak baduela berezitasun bat, gainerateko euskal preso politikoei dagokienez frantses estatuan. Bera da, pertsona bakarra gaur egun, eta oraindik ez den epaitua izan. Berez, behin-behinean dago espetxean, eta gehiago dena, Frantziako bi prozeduretan libre dago, oraingoz. Urtzi, etxera teke Nafarroan sarerekin, salaketarekin eta altxasuko gurasoekin batera, abian jarri duzue egitasmo bat, hori batetik gustatuko litzaiak jakitea, eta bestetik senideek, etzozi, egoitz zuek zer, ezakit, eskatzekotan, eskatzea posible baldin bada, zer eskatuko zenukete. Egoera honetan zaila egiten da, ba, lehen genituen tresnak eta erabiltzea, ba, bueno, bai salaketak egiteko, eta bueno, gure hitza ere gizarteari azalarazteko. Egia da, bueno, komunikabide ia guztiak kopatua daudela COVID-19-aren gaitzonekin, eta zaila egiten da hor tartetxo bat bilatzea. Eta bai, esan dezu bezala gu hasi-hasiratikan, ba, bueno, biltzen hasi gera gurekin batera zerbait egin nahi zuten elkarte guztiekin, ez? Azkenekoa izan du da bai Nafarroan aurkeztu dugun hau. Eta azken finalen hasieran esan dudana, eskatzen duguna da munduko osasun erakundeek, Europako kontseiluak eta eskatu dituzten neurri horiek martxan jartzea ezinbestean Espainiako eta Frantziako gobernuek, inungo eszepziorik egin gabe noski. Ez nik hori urtzik esan duena, lehenbailehen hartzeko neurria, batez ere gaixo dauden presoak, adinez nagusi direnak, azkenean arriskua handiena daukatenak horrek aske usteko, eta bueno, ba aliketarinen hurbiltzeko,
honek ekarriko dituen aldaketekin gizartean planteatzen dugun gauzetako bat da gero nola egingo ditugu bizitak, noiz egin ahalko ditugu bizitak, eta orduan lehenbailehen hurbiltzeko, aske usteko gaixo eta adinez nagusiak direnak, eta bizitarik ez dugun bitartean behintzat komunikazioak erraztu ditzatela. Iduritzen zaidana da konfinamendu egoera honek balio duela Euskal Herrian oraindik ere askorentzat abstraktua zen errealitate baten zama neurtzeko zer den lau pareten artean egotea eta horrek sortzen dituen gorabera emozional, psikologiko eta harreman arazoak neurtzeko, kontutan hartuz kartzelan ez dagoela ez WhatsApp, ez internet, ez horrelako baliabiderik, ez? Jabetu gaitezen ze garrantzia duen, ba, presoak, euskal preso politikoak etxean egon daitezen, eta ba, baliatzeko egoera honetaz, norabide horretan eragiteko. Eta bigarren gauza aipatuko dudana da, baitari dagokionez, askatasun eskari berri bat eginik izan da, normalean gaur zen aztertzekoa, baina apirilaren 29an izango da hain segur ere. Aipatu nahi nuen hori egoera bat irudikatzen duelako. Normalki legez, 15 eguneko tartea dute askatasun eskari bat aztertzeko, askatasun eskari horiek urgentziazkoak baitira, kasu honetan arazo medikalengatik. Larrialdi egoeraren barnean, Frantzian, zuzenbide estatuaren oinarriak hankaz gora bota dituzte. Eta momentu honetan epailek ez dute epe muga zehatzik erabakiak hartzeko. Horrek suposatzen duen guztiarekin. Erabaki horiek gure bizkarrean hartuak izan dira. Eta ez dute inolako erreakziorik eragin ez jakintasunean egon garelako. Nik uste dut gure presoen etorkizuna etartean dagoen einean, tentu zirraitu beharko dugula, gure bizkarrean larrialdi egoeraren baitan hartzen ari diren neurriak, eta horrek beharko duela erantzun fermu bat, azken batean elkarbizitzaren oinarriak urratzen ari direlako. Ba, eskerrik asko, ea lehenbailehen argitzen den egoera, bai barrukoari dagokionez, baita ere zuek eduki ditzakezuen komunikazioen inguruan, ea argitzen den ere Josu Urrutiko Etxearena, eta berriz ere, ba, mila esker tarte hartzeagatik gurekin izateko. Mi esker zuei. Mi esker zuei. Erkasko bai.